hauxe zan Pascual Txurrukaneko sarrera. Hemen txekusten dozu moruan bilera bela bat zegoan. Eta hon ja sartuko gara ba, taierren iztara zinuetara. Hemen buleguak zeuzken ipinitza. Zabala ikusten da moruan, argitasunekin. Eta buleguan onduan bataier nausixa hortxe kaletik sartuta gehienok ezagutzen gendun sarreratik ba, barruan zegoana hauxe zan. Gero taierrenek ba, badauzka beheko solairu bat, be barrua esate jakona, gero lehengoko solairua eta gero beste bi solairu goruntz eta gainera dana da lotuta ba, muntakargasakin, baina ezin da ikusi funtzionamenduan argindarrik ez dagoelako. Hemen ditzi ba, juleike gora eta bera. Behian, ba, jake bidixuan bitxartez ezileiken hori antzeman, ba, bai da nabarmena dagoan taladrin ausain, ez da, ba, zora luzetarre kondo ezagutzen dugun usain hori, tornilluekin da lotura zuzena daukana. Hauzea, ba, igual izaleike dela taierran esatirik ilunena, ba, taierra bera, piezak eta produzitzen zitsuaneko lekua. Eta ere hemen ditzi, sartzean gainera ondoko invernaderora estate jako negute isa, kanpotik ikustezan errepidetik negutegi moruko hori horbe ba, makinak eta eukitzeko erabiltze zeren espazioa eta taierretik sartzean negutegira. Eta gero negutegi onduan dagoan zelai isa ero, bueno, berdegune hori be, Pascual Txurrukaren jabetzan barruan sartzen da, eta hain justu negutegi isa izango litzake bigarren finkia, eta gero ondoko berdegunia izango litzake hirugarren finkia. Hauxe, eta jarra ikusten garen hau, da, laugarren finkia, onduan dakan zatiziakin batera. Hontxe sartuko gara ondoko zatira, errepidetik zati honi buruz ikusten den gauza bakarra da bateiatu bat txikitsua hortxe zela izan parera. Antza ba hemen be ba gauza gordetzeko edo erabiltze zebel leku hau. Ta hoxe litzake ba taierra eta beste finka bat. Danera gogora ekarriko dugu Zoraluzeko udarak eskuratu dituela lau finka. Pascual Txurrukanak zianak, 860.000 euro pasatan balora utakua, ba, enkante publikoa baliatuta eskuratu dauz Zoraluzeko udalak, 404 eurotan, finka bakoitza, 101 euro ordainduta. Oin, gora, egoko gara atzera be, eta gorenengo pisuetara joango gara. Azken baten hau den hau egitamu orokorrak daka horra ikusita erabiliko dela, etxe bizitzak egiteko. Guztira, ba, eta 9 etxe bizitzan dako izango dela aurre ikusten dago. Eta, ba, normalian, egitamuek eta zehazten dabe, etxe bizitzen manak eta izen bila dela, behian garajia, gero, zera, komerzialen dako lekua laga bila da beste pisu baten, eta gero torriko liake, etxe bizitzak eta gero bat, rasterua. Hau zio da, Pascual Txurrukaren, beste pisu bat. Bigarren hau dio beste bat faltada. Goren engua faltada. Ikusten denez, ba, undixa, santa jarra. Hortxe aldagelak eta jantokixa eta dana zeken ondo egokituta eta herrian barruan, gainera egoera honian da oso horrean gordeta. Eta ia hemen ditzi gora, goren ingo pixura joango ginake. Hoxe da, kaso, ba, kuriosuena ikusten dalako
Teiatuan oinarri xa, ez da, dana egurre zein dakua, arritxasuna beba dauka, gorenengo pixua izan arren beba, erreka aldeti dena kristala dakata, arritxasuna ondiza sartzen da, eta kaso ba, solairurik, ba, kuriosuen ero, berau, nintzake, eta hoxe da, azkenengo pixua. Nagoz, ba, zora luzeko udalaren asmoa da, hau garbitzen joatia, behin jaixa pasauta, aber, abuztuan tarteren bat hartzen da ben, garbitzasun oinarrizkoa itxia, azken baten helburua dalako egitan borokorrak zehazten da benan arabera etxe bizitzak itxia, baina bixen bitxartian, ba, erekin honi etekinen bat etaratzeko asmoakin, asmoa da, bereziki beko solairua, errepidian parera dauana garbitzia, eta biltegi moruan erabiltzen hastia, bueno, ja, erabiltzen beha zitsa dare, hortxe da udale lantaldiaren remolkia, eta behin jaixak pasautakuan, horra beheko pixura ekarriko dituzte, ba, jaixetako tablaua, zezenen itxiturak eta besterako materiala, Santanako biltegi izan, bian moruan kabitzen ez dana. Gutxi gora bera, baukiko eban, ba, hor parian ikusten dugun etxe bizitza horren banaketa, balizko etxe bizitza barrixak ez da, behian garajia, gero zer komerzialak eta gero baitxiak.